Ba, izan da, timing oso egoki bat egia esan da, ze bidai hori eta gero, zeuden gauza asko prozesatzeko, jarraitzen dutenak, eta orduan bat batean izan da, iritsi bidai intenso hori, jende pila bat, leku pila bat, ez genuen lo egiten gau baten leku berdinean, ez? Orduan, zan bizi ritmo oso altu bat, ez? Eta batean izan da, iritsi eta gelditu, ez? Eta orduan, geldiketa horrek, mosketa horrek, eman du aukera guzti hori, bidaien bizitutako guzti hori iristeko. Ze bidaian gindoa zela beti komentatzen genuen berdina. Ez dakagu denborarik prozesatzeko bizitzen ari gehan hori, ez da. Nik uste oso ondo etorri dela, prozesatzeko eta eraldaketa hori asumitzen hasteko eta filma prozesuara nolabait ispiluratzeko edo gerturatzeko berriro. Oso polita izan da elkartzea, ze proiektuak ziren, eta hori gure artean ere komentatzen genuen, oso proiektu desberdinak. Hau da, bakoitza zetorren herrialde oso desberdin batetik, bakoitza zetorren proiektu oso desberdin batetik, historia oso desberdin batetik, adin desberdinak, pelikulak ere prozesu desberdinetan zeuden, batzuk ja oso idatziak, bestiak oraindik hasteko momentuan. Orduan oso polita izan da, nolabait danok elkartzea eta danok partekatzea gure proiektuak, eta hor topatzea antzekotasunak eta desberdintasunak, ez? Beti gertatzen da bezala. Eta partekatu dugu, egon elkarrekin, eta esango nuke oso onuragarria eta oso aberazgarria izan dela, bueno, hainbeste denbora konpartitzea zinegile talde batekin. Behituko, gogo handi dakatko beritzekin elkartzeko, beha Georgiarra dalako, eta pelikula oso ezagunak ditulako, eta esan dezagun mundu sinematografikoan persona ezagun badalako, eta asko admiratzen dut bere askatasuna. Badu askatasun bat filmak egiteko momentuan, badu balentria bat, gaztelaniaz euskaraz ez dakit desparpajo bat, eta hori asko admiratzen dut, ez? Ze sentsazioa ematen dit, bizi gehala momentu baten non oso estrukturatua dauden ez bakarrik filmak, baizik eta prozesuak, estetikak, kanonak, eta uste dut Koberitzek askatasun eta errestasun batekin hausten ditula guzti horiek, eta kokatzen zaitula bere azken pelikula bezala Dry Leaf izenekoa 3 orduko pelikula baten aurrean mobil batekin grabatua, non badan bidaia bat Georgia barrutik, ez? Eta horren, hori hartzun asko daudela ematen dit sentsazioa. Espero eta aukera oso honak ekartzea pelikula egia esan da. Bueno, esan eta azkenean zinema mundua, zinema industria ere bada, ez orduan alde hori ere nolabait beti pasatu behar den lekua da, eta alde hortan Donostiako zinemaldea erreferente bada mundu mailan jendea biltzeko eta jendea ekartzeko. Eta espero topatzea jendea interesatu diezaiokena gure proiektua eta gure egiteko modua. Azkenean nik uste dut zinema jaialdiak zerbaitetarako balio badezakete pixka bat hortako dela, ez? Nolabait inkietude edo impultso antzekoa dituzten pertsonak elkartzeko eta haien artean nolabait lan posibiliak sortzeko, ez? Edo nolabait kolaborazio posibiliak emateko etorkizun baten. Eta espero dut hori topatzea norbait bat nahikoa litzateke interesatuta da ona, ez? Olako zerbait iten modu ontara, ze agian zinema jaialdi hori gabe ez litzateke posible persona horiek elkartzea, ez?